Ariketa honetan esaten digute nahi dutela elikatu foko bat, lau LED diodoekin, bakoitza 2,5 voltio atariko voltioekin, elikatu 10 amperrekin, hor nonbait jartzen du, 10 amperekin, baukagula iturri hau, 24 voltiokoa, eman dezakela 500 batioko potentzia bat, beraz, 500 batio horiek zati 24, eman dezake 20 amper, beraz, sartzerik ez hori mateko, eta DC-DC bihurgailu batekin konfiguratu nahi dugu edo lortu nahi dugu intensitate hori. Eta gero galdera batzuk egiten dizkigute. Beraz, hasi gaitezen ariketa lehen da bizi ulertzen, orduen daukagun DC-DC bihurgailu konmutatu bat, 24 voltiko iturri horrekin. Marraztu ezagun ia, hemen daukagu 24 voltioko iturri hau, guretzat izan behar dela E bat, eta konmutazio zelula bat, hemen ES bat etengailuarekin, eta S2 etengailuarekin, bobina batekin, elikatzeko zer, kasu honetan hemen ez daukagu iturri bat, baina baditugu serien lau diodo 2,5 voltiokoak beraz, hemen marrazten baditut lau potentzia diodo hauek, bakoitzetik 10 amper pasatzeko, konfigurazioa hau izango zen, S bat, S2, hemen L, eta hemen izango genuke tensioa, E2 bezala jarri dudalanik beti, izan behar ditugu 2,5 bider lau, hemen 10 voltio izan behar ditugu hemen, hemendik intensitate 10 amper pasatzen direnean. Honi beti IL jarri diot, beraz, egoera, hau izango zen. Zer esaten digute? Orduen, nahi dugu egonkortzea 10 amperetan, hemen, IL nahi dugu 10 amper izatea, eta hortarako ze tensioa ipini beharko genuke hemen. VA, edo ikusten badegu batez besteko tensioa bezala, VA batez besteko daukagu hemen, eta hemen 10 voltio baldin baditugu intensitatea egonkortzeko hemen tensio berdina izan beharko genuke. Beraz, VAren batez besteko tensioa 10 voltio izan beharko ziren, eta hori dela eta egoera egonkorrean ere badakigu lan zikloa, komutazio zeluna honetan lan zikloa, zeren PWM konfigurazio bat dau, lan zikloa egoera egonkorrean da E2 zatie bat. Eskuineko iturri txikia, zati handia. Kasu honetan izan behar dugu 10, zati 24. Eta hau ateratzen da, hemen egin dezaket edo badaukat. Kalkulatuta. Zenbat izango zen. Kalkulatu ezagun. 10 zati 24. 10 zati 24. Lan zikloa izan behar da 0,42 0,42 izango zen. Zer gehiago? Bueno, badakigu, VA zenbat izan behar den, eta egoera horretan behar dugun lan zikloa, besterik ez, IL izan behar 10 amper hori izaten digute. Induktanziaren balioa zehaztu, frekuentzia, komutazio frekuentzia, Fs baldin bada kilohertzio bat, kilohertzio, horrek esan nahi du komutazio periodoa dela milisegundo bat, eta nahi badegu kizkurdura. Kizkurdura esaten digute, plus minus 10eko kizkurdura bat, 10 ampero egiten. Beraz, honen euneko 10 izan behar da, kizkurdura izan behar da, voltio bat. Kizkurdura izan behar da, voltio bat. Eta L kalkulatzeko egoera honetan. Vale, kizkurduraren formula kalkulatu genen teorikoki, eta hori ere galdetu dezakegu, eta hau esaten zuen, kizkurdura izan bezan berdin, bat zati, bobina, komutazio frekuentzia, bider. E bat ken E2, handia ken txikia, eta gero E2 zati E bat. Hau teorikoki kalkulatu genuen, da ez dakit merezi duen egitea. Eta orduen hemendik L atera dezakegu. Zeren hau izan behar da bat, hau izan behar da kilohertzio bat, hau da 24, hau da 10, eta hauek ere. Beraz, hemendik niri ateratzen zait L 5,8 milihenrio. Hala ere, bazparezuek egintzazue, hobeto kalkulatzeko. Eta nik uste dut hau dela eskatzen digutena. Egoera egonkorrean, VA hau izan beharko da E2, 10 voltio, hortarako lan zikloa izan beharko da 0,42, eta komutazio frekuentzia honekin, kizkurdura hau mantentzeko, bobinaren balioa hau izan beharko da. Hau edo handiagoa, hori baino txikiagoa izateko.